bed feels warmer. Sleeping. Ba, hasiera bat nik bai askoze hobeto daitu dira, askoze onak dira azkenen. Hola, klasifikazion eta hola erakutsi dute, urten zehar. Eta gure momentu edala eta ba, holako markadorea. Hala ere derbiak ere partida zaiak izaten dira eta gehiago lehenkoaren aurka jokatu. Bai. Bueno, hasiera batetik egutegin markatutak egun partidu hau. Ze, bueno, azkenen beti politia da Tolosan kontra jolaztea, beti ez oz karakter pizkatu, bueno, ateratzeko partidu dira. Horain partidua oaztu eta hurrengoi begira jartzea tokatzen. Bai, bueno, ja egin egiten prestakuntza txiki bat, bueno, ez fizikoa baizik eta mentalki, ze oso luzei zeigu egiten tepola da, eta proetxatzen bai partidua eta bai hurrengo azteko deskantzoa, ja ba, azkeneko partidu erreztasunekin ez, baina, bueno, arpegi honakin jolazteko. Berroita magoz da laro baita zortzi ordiziari irabazita, orgoian jarraitzen duzue, gustoraz. Bai, egia esan tepora oso polita iten egea, eta ordizira gogokin etorri gea, eta bueno, azkenen notatu da, ez? Derbiak normalean partidu zaiak izaten dira, gaurkoa zuintzat ez dala izan. Bueno, zaia, partidu guztik dira zaiak azkenen, gogo askokin etorri gea, eta azkenen ezaguna gea, zuk esan duzu. Betidanik bai batzuk zarrakin gazte-gaztekin beti denek jokatu izan dugu eta ezagutze batak nola jokatzen besteak eta orduan hoxe, badakidu nola jokatzen bai bereiek, bai guk bereiek eta bai bereiek guk, klaro. Bai, bi bakarrik galdu ditu, baina hoxe, esan dako hau. Oso partidu zaiak tokatzen ezkigu eta gure helburua hoi, ba, mantendu, gogor entrenatu eta gogor jokatu. Errespetu handia genion gaurko partiduai, ba, ordiziko kantxa beti ba, oso gorra izan aguta, eta azken urtetan hemen galdu indeu. Eta errespetu handia genion. Gaina aurreko azten atxeen auki genuen, eta normalen kompetizioa buelta hori ba, asko kostatzen zaigu. Partidoa hasieran ba, pixka trabatu agun da, baina hirugarren laurdenen ba, minutuenak izan ditu, eta sortu dugu abantaia honditu, eta azkeneko minutuetan ba, pixka lasaia jolazteko aukera auki dugu.